pekatari. Gaur, Abadiñoko sokatira taldie. Haupa entzuliok, abesti txarronen ostien, hasier benetan eskertzen dutxut abesti hau dediketie. Bagatoz beste behin, gure Aitor Pekatari tartigaz, gure elkarrizketa tartigaz, da esan dugu moduen, gaurkuen Abadiñoko sokatira taldi ekarri dugu. Lehenik eta behin, eskerrik asko gure irrati honetara etorti arren, gure estudiora nahiz eta apura prekario egon. Zuei inbiteti arren. Eta azteko, ez dakit, entzulientzako apur bat gure zuen buruek aurkeztu, izena, nundi zatozien, zer ditzen duzuen, labur-labur. Bueno, hasiko naz, ni Helene, Abadiñokoenaz, danon moduen, sokatira taldien, eta... Bueno, batez be, segin nuen dela urte bete sokatiragaz, hainbat neska, hogei bat gauzentxe bertan, eta hori da, pixka nire orkezpena, gero sakonduko gu pixkat. Hori zinda gure lehenengo elkarrizketatu eskutu, Abadiñoko sokatira taldeku, eta beste bat be badeko. Bai, nian enaz, Abadiñoko bai. Eta, guztaukaten esatia, Helenek esan dut dano gaiela Abadiñokoe, baina badau baten bat estan Abadiñokoe. Eta zabalik dauela Abadiñoko estan handako bai. Eta hori, esan da benetik aparte bestik ez. Ondo, aipatu zuez, gehizinok Abadiñokuek eta Sariela ingurukuek. Durangaldekuek. Eta lehenengo galderie, ja hori aipatu zuela, taldien esan duzuen bat persona eta zauziela, zenbat personak edo zatzen duzue Abadiñoko sokatira taldie. 20 bat inguru egongo gai momentuen, hasi ginen batzuk gehiago, batzuk itxi dabe, beste batzuk etorri dibe bai, barrizek, 20 bat inguru nik usteot. Uste zana baino gehiago jarraitzen dugu taldien egiz esan da. Bai, 15 baino gehiago seguro. Ondo. Eta, jake 15 arien, lehenik eta behin, gui bigara probat informetan, sokatira, sokatira kirola be, ez dakik oso ondo zelan doien, zenbat persona, eta apur bat ez dakik guretzako eta bai entzulientzako, entzule asko igual ez da jakingo sokatirien inguruen askorik, funtzionamendu azteko, zelan funtziotan dau zenbat persona biltzen zari hor batera tiretzen, zelan funtziotan dau apur bat sokatira txapelketa batek edo, ez dakik partidu, ez dakik lan esan, tiraldi batek zelan funtziotan dago, esplika balbosku zue, da entzulientzako? Guke parte hartu guzen tiradak izen die holan txapelketetan laukuek edo 8kuek. Baina usteot egoten diela variedade gehiago 6, ez dakit fijo, baina bai usteote aldakorra dela. Variedade pilo bat dauz, adibidez tiretu izin dugu mistuetan, neskamutil, bakarrik neskak, pisu kategoria 3 diferentetan, ez da? 540, 500... Eta gero mutietan 570, no? Bai, nesketan ustot horrei bi kategoriak, oin Euskadin behintzet, 500 eta 540, eta gero mistu 580, eta mutietan, ez dakit, zintzudien kategoriak. Ez que gu bai ointxasi gara, Gu baino gehitxo hau jakingo zue, da entzule asko baino gehitxau. Oine, pisuen inguruen berbaiten zabizila, deukillo, ez dut uste personako izango danik, ez? Eta limitazio personala izango taldeko izango da. Horren inguruen begurotzegun galdetuz, sokatirien inguruen gehiago jakiteko, eta entzulieri aprobat informazio zabaltzeko. Pisuen asuntuk eta zelan juten die, ez dakit limitazioek taldeko, gero bakotxak, ez dakit, imaginetan dut postu bakotxak pisu desberdin bat okingo dauela edo, zelan funtzetan dago aprobat? Ez da inbeste postu bakotzak. Taldiek 8 bat gara, eta orduen taldiek pisetu bidau kantidade konkretu bat. Gudeko egun bentajie da, garela pilo bat taldien. Orduen entrenadorak sortzen dara taldiek eta dugu jolastu pilo bat. Osea, nik adibidez petzen bota 60 kilo adibidez, ondokoek konpensau gure badau, hartzen dugu pertsona pisetzen dara markillo gitzea, eta orduen ja, jokatu alda pilo bat horregaz. Bai, postu bakoitzak ez deko pisu bat eukin behar dauena da, hori. Taldiek txapelketa baten imagina eukin behar dauz 500 kilo, talde guztizen artean 500 kilo izen bide, eta ezin da pasa hortik. Gero guk entzun dugu historia pilo bat, segu justo suerteko garerako pilo bat aldien, baina sorti zienien, 20 kilo pasetan bazien, pues igual aste bete janbarik, no? Uredan barik eta saunan sartute, osea... Zuri betoko jatzue pisue rebajetie kompetizioen baterako edo? Ez, gainera suerteko eta nahiko pisu gutxikoe garela, eta ibilten ga nahiko ondo pisuen sartzeko, baina bai entzun izogu hori lehengo taldiek eta... pasadu zela... Esfortzu gogorra izpira hori, Osasun aldako ona esan, ez da, boskillo, aste beten bajatu izen dabe askok. Aste guztiz esopie jaten, eta... Edori bez. Madre, monu... Eta gero esan dozue pisuek ez dagoela ardure, baina pertsona bakotza badeko bere lekue, sokan?
Bai, normalien bai. Doi aldatzen, hasieran hasi ginen postu ez da oindeko guna seguramente, baina normalien bai badeko, gitxi gora bera zupadak izun unipini. Han adibidez atzien egoten da, eta ni erdi aldeti beti, no? Bai, nire sostien mobitzen nire lekutik. Han beti atzien. Atze galeko horri bilen da, soki gerritzen lotut eta edo. Hori nik ikusi zen dut nozen. Horren aurrien egoten. Izagerie da, bai. Aurreko beti dauz pixkat altu hau eta gero atzeko beti baju hau. Osa, beti doi holan beruzke soka. Bai, hasiera baten kokatozkoen pixka gure alturan arabera, baina gero, depende bakoitza zenbat bajatzen dan, edo ez dan bajatzen, doi eze aldatzen be bai. Ondo. Da oin mikrofono ostetik entzuliek entzuten ez dizen egon eginen. Egon gara komentetan apur bat txapelketan inguruen, apur galdutotxeguz ez dugu jakin oso ondo. Da ipatu zue, badeko zuela ez, txapelketaren baten gazte uruen edo? Lauski zen, bai. Bai, hori da, zapatuen dekogu, bizar. Bizar bertan, da hemen zauzie, eskertzen dutzu. Bai, nik ez dut diretzen, bakarrikanek. Bai, nik bai. Bai, justo ja azkenengoe, finala da bizar. Finala Euskal Herrikue, Euskal Herri Maiakue, Bizkaikue, Euskal Herrikue? Bai, Bizkaiko izen zen abenduan, ez da? Bai, hori da, abenduan izen ziren irutira da usteote Bizkaiko txapelketa, irutalde bakarriko ginela. Gazte dikuek eta gero abainoko bitalde. Eta oine... Dana galdu? Geratu ginen bigarren eta hirugarren ez zegoelako beste aukerarik. Bai. Eta gero hori, bizerdekogu Euskadiku edaitzen dana, baina Euskal Herriko taldeanak hartzen da parte, osak ez dakiza den Euskadi, baina bai. Zengo da federazio eta historizan bat. Seguramente, bai. Ba, burokratiko izan da. Da bainoko talde badeko fami, ez da? Sokatira munduen eta... Historikoak ekin izan dago, baina gara lehengo emakume taldie bai, orduen guretzako bai da, como beste talde bat. Bueno, ez da beste talde bat, badino da, ez da, baina, oso desberdina. Segual egizon eskuetan egon da fama asko etola, baina emakume eskuetan ondino... Bai. Zezai, lelenak egon dira... Bai, lelenak. Bai. Historikue, Eta, bai, eta gero danak hasi berrizek, orduan ez da inor lehendik zetorrena. Eta Durangaldetik, egon izen da beste talderen bat, zue dakizuenla edo? Idakitela ez. Ni egizan den hasi zen oso fanatik esokatiran hau arte, orduen ez dakit. Ez dakit nik dakitela bintzetez. Jo, meritu ebako zu, oza, bainoko sokatira taldekuek sarie, emakumezkoek sarie, gurutzugun galdetu bai entzulintzako interesgarri dalako, sokatira mundu eta bai kirol mundue, azkenien genero ikuspegitik begitute, badala eskupelotie, futbola, sokatirie, aizkorie, dana dalakue genero aldetik desberdintasunek eta ikusi zen diez, kirolari motinako narretien inguruen, ez dakit, zuek abainoko sokatira taldien barruen zauzienaz, zelan ikusten duzue sokatira mundue, emakumezkuen ikuspegitik edo? Jo, ba. Galdera, pentsetako. Bai, azteko entrenadore danak diela gizonezkuek, ez da, bai. Dau, Ibarrako taldiek entrenatzaien neska dekie, hori... Bai, talde batzutan ikusten die neska batzuk entrenetan. Bai, eta gero guk be gizonegaz entrenetan dugu, no? Eta igerten da desberdintasun, ez da? Zeran espresetan dien eroik tiretzen edo gu, oza, karo, inger kirol bat da, eta... Osa, tiradak die askoz be ez dakit espresibo hauekeren aldetik, osa, egertzen da pillo bat. Nik eskertze dut zuegaz tiretzi, adibes, euregaz baino, baina, ez dakit. Eta arreta ikuspuntutik guretzan, ez dakit, gizonezkuen kirolari beti motinako lako reperkusio handi bat, eta emakumezkuen kirola beti gizartik izten dago bigarren perfil baten edo, ez? Ez dakit, sokatira munduen be hori gertatzen da, zelan ikusten dozu zuen buru eta talde moduen, emakumezko moduen edo? Ez dakit, justu goina zigate, igual gure ikuspuntu ez da bez oso zuzena, baina egitze da sokatira ez dala ikusten bez asko. Osa ez dakit, beste kirol batzuk igual telebistan agertzen die, justu ez da kirol bat bez emoten dana, orduen ez dakit, ez dut ikusten bez desberdintasun hori edo ez dakit. Igual dela guztiz kontrako, Igual hori fokotik kanpo dagoenez, sokatiri ez da olako kirol... hegemoniko bat edo, ez da futbola edo... Hori da, ez da agertzen domekaro telebistan, ez dakit. Osa, bai txapelketak bai egoten dira bai neskandako bai mutien dako, ez dakit gero sarizek eta izaten din bardinek, ez? Izango di, sarizek bardinek izango di. Bai, osa, ez dakit, ez garen ez egon punto horretan, ez dakit. Ei, hain bazte urbizer. Hori.
Da, taldien inguruen esan dozue, bueno, zuek oin urte bete edo sortu zinela sokatira talde moduen, emakumezkoen sokatira talde moduen. Euskal Herri mailan taldiek eta hainbat dauz, gitxi dauz, sortzeko, oin daue, ez dakit, gora etorri bat edo, ez dakit zelan ikusten duzuen Euskal Herriko panorami sokatira munduen. Badauz talde batzuk badieia esperientzia asko dekien taldiek, txapelketa askotan parte hartutakuek, mundialetan bebai parte hartutakuek, baina oin Nafarroan adibidez bai, hasi de talde batzuk Barrizek, ezagit Antxoain, Berriozar eta usteot. Ezagit Barrizek dien edo... Baina, bueno, Antxoaineko uste baiet, bueno, batzuk hasi die oin bebai gure moduen. Naparra gorra. Bai. Eta bai, ikusten da hori, beste talde batzuk bai sortzen diela. Eske, esaten dugun, azkenien guk urtebete darugu, no? Orduen eske ikusti hasidan edo ez, holako perspektiba laburre eukinje. Pizkat munduen sartzen zabizi, ez? Eta pizkat ezagutzen dana, eh? Bai, da pizka gehiago esatozkuena, badakigu beti gaztedia bat egondala urtepio baten, diela munduko txapeldunek, bestiek barri zaue diela, orduen, bueno. Eta adibidez, edade desberdinetako jendie sartu zarie, edo edade batetik bera sartu zaie, edo pizkat... Gitxi gora bera adintartie... Claro, eski hasi izan lagun bat hasi zalako batzen kuadriakuek, horrek beuren lagunei ez dakiz eta orduen bai sortu izan da talde bat adin tartien nahiko antzeko, bai, nahiko antzeko. 5 urteko desberdintasune. Gero bai etorri izan da beste neska, beste talde baten tiretu izan dagoena, hori bai da veteranie, eta gera bat deko Miriam, eskerrak. Eta bera bai... Hori apoio izango da, zuentzako. Bai. Karo, Zageri da, eta horrek oso desberdin tiretzen dau. Bale. Bai, Zagero da azkena ipinten dana. Soka lepotik bat. Dakizenak. Desberdin. Da, nik betan, kristau kuriosidadie zueri galdetzeko, sokatiri, bueno, da, gitxo gara doien ez, sokat binen da, talde bida, ostietu bida, baina, entrenamentuek, zelakuek izten die sokatiriarako entrenetako, oza, dana da atiretzia, imaginetan dut beste moduko ariketa batzuko ingo zuela entrenamentutarako edo, pur bat espliketako, hau da ikusten ez dan zati bat, sokatirena, bai ikusten txapelketa, bai tirekadak, baina entrenamentuk eta zelan egin dozu ez edo? Teknika entrenetan dugu polean, polea bateri sokien lotu eta atzera eta aurrera bildenga. Pisua hilotu eta horri izinak inoz irabazi. Eta horri bildenga atzera eta aurrera, eta gero bai egiten dugu egun batutan fiziko, bai, korrika, abdominalak taulan. Gogorra izin bidau, sokatira munduek, Eta gero dekoguna bai bentaji garela pioa eta bi talde gara. Orduen aldugu zen tiradak. Seguramente beste talde guztizek ez deki hori aukerie. Hori da. Zuen artien, ez? Claro. Bai, igual itugu entrenamentu epolean eta azkenengo 20 minutuek edo, bi taldie gure alkarren kontra. Ondo. Beste galderari baiko zu edo? Bueno, ni beste bat badeko gordeta, Venga, azkenengo deko zu gordeta edo? Bai, bueno, beste bat badeko zu bota, baina bueno. Gure otesan, azkenien sokatira oso fizikue da, ez? Osa, gure otesan teknika aldetik ukingo zu ez estrategiako lo que sea, baina berez prestaketa oso fizikue da, ez? Guretzako berez, claro, eske gabiz desmorosen esaten, baina lehen gurti danez bai teknika irabazte izen da dana. Segero nik ustot, hobetzen duzuen ja teknika ja dana da ingerra, ez da? Ja hor bakarrik jozu hori. Ja teknike baeko zu eta oin ingerra. Baina guretzako in teknika izen da, nik uste dut gehiago, Bai, askotan uste da sokatira dala dana ingerra, baina dana teknika. Osa, dana justo kontrako. Aldi berien juti eta aldie da, osea, batez batera, ja galdu zutirade. Bai, telebizionete baten ikusi eskero ikusten da, ez? Soke hartu da tiretu, ez? Baina dana hori be ez da izeko. Ez dakigunok, hori ikusten dugu, ez? Hostia, inertxu bata jauzita. Ondo. Da, ni burotzu galdetu izin dozuen erronka o momentu komplikauren bat talde moduen, eta gero etorkizuneko helbururik edo badeko zuen, alabakarrik osatzi edan, edo ez dakiz txapelketa irabaztie. Hori, apur bat, erronkak eta helburuk aipatzi, zuen taldi o personalki zintzueko zu esan? Holan erronkari nik ustut momentuz ez dugula eukin, osea, izen da pizka bat hasi ginen ondo pasetako, eta jarraitu horretan. Osea, txapelketako txapelketatara bai joan izenga ondo pasetan, ikusten zer dan, disfrutau, ikesi, osea, azkenin txapelketetan ikesten da pilo bat, beste
talde batzun kontra, baina ez olan, ba igual irabazi biogo ez dakiz txapelketa edo, ez, ba, sin más, suertetan basan tirada bat irabaztie, ba ondo, eta bestela ba, bai. Ikasten gabiz, oin, ikasten gabiz. Hori da. Ondo, orduen gozamen propizue, ondo pasetie, eta... Hori da. Hori, da kirola ikie. Oso ondo, beste galderari badeku, bestela amairako galdera bat badeku gordeta, betiko moduen. Bota. Gure entzulientzako galdera izarra iziten da. Hori da. Zen dugu moduen, bueno, hau da gure Laixi Erratiko konfesionaritxue, apaisa antxokue, eta gube konfesionaritxo moduen bihurtugu, aitor pekatari tarti dau, orduen gureko geunke pekatu bat aitortzi zuena, personalki ala sokatira talde moduen, ba, gure entzuliri. Pekaturik okingo zue, danon moduen, ezta? Pekatu ekasko. Larrei duen, ezta? Kontetako moduko edo, bueno. Zerbezak edaten egotie tirada horretik. Hori da, energizia da, hori, bueno. Esatozko askotan, ez afaldu asko, bizer tiradie... Afaldu ligeru eta ez hermosa. Gero igual teknike tiretzeko... Kafiaz gaieta bat. Gero bai ben asko soka. Lau, ez? Oso ondo neskak, ba bueno, hori txiku pekatu moduen orduen. Bueno, pekatu laiz, baina ondo botata, Beste barik, benetan, eskertzen dutxu Laixi Erratien guaz egotie, ganera gure txoko honetara etortie, benetan guretzako landetxe da, eta entzulientzako seguru baietz. Lazer bat. Sokatirien inguruen pilo batik esigo zueri esker, así que, bueno, beste barik eskerrik asko, eta, bueno, urrengo baterako atik zabalideko zuen neskak. Eskerrik asko. Oso ondo, ba beste barik, musika apur bat entzungu, eta aurrera goiez.